Gaur bihar eta etzi, Ipar Euskal Herriko Azkurri Bankuak 80 saltoki baino gehiagotan bere bilketa antolatzen du. Iaz urteko bilketan 200.000 bazkariren baliokidea bildu zuten eta aurten beharra handiagoa dela diote. Arratsaldeon ikusentzuleok eta ostirala izan da asteburuko planak ere proposatuko dizkizuegu eta Kalakan taldeko kideak ere izango ditugu gaurko saioan. Izan ere Madonak bira berrian beraien kantu bat txertatu du eta horrek ez dala parta eragindu sarean. Ongi etorri iparraldearen orenera. Ipar Euskal Herriko Azkurri Bankuak 80 saltoki baino gehiagotan urteroko bilketa antolatzen du. Aurten bentetan ere bai, Dantxarinean, Arnekin eta Ibardinen. Funtsezko kanpaina elikagai bankuaren beharren 10% 3 egun hauetan betetzeko aukera ematen baitu. Behar ditugu 120 tona janari, edo gehiago posible balin bada, zen eta dakizuen bezala beharrak handitzen ari dira, beraz gure beharrak ere handitzen ari direla. Iaz urteko bilketan 200.000 bazkariren baliokidea bildu zuten eta aurten beharra handiagoa dela diote. Inflazioak elikagaien hornidura ahuldu eta funtzionamendu kostuak handitzen baititu besteak beste. Gazte gehiago, estudianteek, ikasleek adibidez, baita ere aur batekin diren emazteak eta ezkonduak ez direnak edo kuplean ez direnak adibidez, pertsona bakarrik aur batekin edo bidekin, erretretadun batzuk joaiten dira hilabete sari tipi batekin eta ezin dute hilabete osoa egin. Il y a des gens qui ont du mal à finir le mois. Errealitatea hau da, jendea ez da hilabete amaierari egisten, ez du jana platerean jartzeko. Diote sukaldari izartxu hauek izan ere aurten bi aita bitxi izarreztatu ari dira bolondrez lanetan janari eskasiaren aurka borrokatzeko. Si tout le monde aide un peu, ça peut aller mieux. Gaur egun Ipar Euskal Herriko Azkurri Bankuak bertako 37 elkarte partaiden bidez 12.000 pertsona baino gehiago laguntzen ditu elikadura eskasean. Gaur bihar eta etzi izanen dira horrelako zakuak banatzen 900 voluntario inguru. Konponbidea eta bakea izenburupean Baiona, Hendaia eta baita Donibane Garaziko herriko etxeen aintzinean ere elkarretaratzeak antolatu dituzte barda. Mobilizazioetan parte hartu dutenek gatazka politiko eta armatuari konponbide justu eta iraunkorrak exigitu dituzte. Gaur egun Gazan gertatzen dena ekialde hurbileko egoeraren ondorio bat da. Gaur egun galegiten duguna da sueten bat, bere ala gelditu behar dira armak eta ere Palestinar populua, Israelgo populua bezala baduela eskubidea bakean bizitzeko. Ildo horretatik suetena egikaritzea funtseskoa iruditu zaie. Gaur egun gertatzen dena ere da Israel armadak burutzen dituen sarraskiak, hori ere horren aintzinean ezin dugu isilik egon, eta nik diot pertsona bezala beden personalki ikasik genozino bat aintzinean girela, eta hori ere ez dugu usten ahal, Europan zehar milaka jende altxatzen da horren kontra, eta gu hor gira ere iparraldean. Elkarrizketaz gain herritarren mobilizazioa funtsezkotzat jo dute. Eskualerri guzian badakigu zer den bakez prozesu bat, bizikuntza badakigu, eta pentsatzen dugu bide hortarat joateko behar dugula denek hiritar gisan presioa egin Israel eta Palestinako populuak bakean bizitzeko. Beren erranetan bake justu egonkor eta iraunkorra lortzeko elkarrizketa prozesua ezinbestekoa da. Berriz ere Euskara eta Madona holtzan elkarrekin, oraingoan The Celebration bira berriaren kari. Eta berriz ere Kalakan taldearen eskutik, baina oraingoan Kalakan gabe eta gainera hauen ez usterako.
ezkinakien deus. Hasik izen dei batzuk jasotzen eta email batzuk, eta hola, ez dakitzen, Madonna, Virginia, eta ze hostia, ze pasatzen da. Nik pentsatzen nuen, gainera, jendea, bakizu nola den jendea. Berdin dura, Amerika urteko irudi batzuk edira berriz pasatzen sareetan, eta jendea horrekin nahi da zabait kontatzen. Zenta olako gauzak ere gertatu zaizkigu. Bai, gertatzen dira. Bena, bo. Zurrunbilo honen erdian zer den jakin aita kontzertuko irudiak ikusi eta poparen erreginarekin egin zuten MDNA birako introaren zati bat dela ohartu dira. Hasten zen olako pedal batekin, dron batekin, ahots apal batzukin, eta ni hor gainetik kantatzen nuen hebraikoz, gero hor kantatzen genuen Madonna bena oaineko zuhainetaneko airearekin. Eizu Madonna, oianeko zuhainetan. Eta gero, hasten ginen Virginia gazteto baten kantatzen. Eta hor gure atzean, bazen botafumeiro bat, eta gaurko kontzertuan entzuten den arrabots hori astapenean, eskilekin. Beraz, zati hori hartu indu eta gaurko kontzertuan erabili gure ahotsak kenduz. Jatorriz 16. mendeko kanta edo otoitza, baina Kalakan taldeak moldatu zuena duela 11-12 urte. Erritmoa, etzen bat ere berdina. Nik entzutan bideotik horrela kantatzen zen Virginia gaztetxo bat zegoen, eta erritmo aldaketatik sortu zen Virginia gaztetxo bat. Ez usteko honen aurrean oso urrun ikusten duten garaia dela diote, proiektua beste koordenada batzuetan dela, eta gaur egun Madonnaren intentzioen berri ez jakiteak. Gu talde bezala, nik uste dut hori ongi hartu daitekela, respotero hor da, talutura bada, eta begik kliska bat ere bai bada. Hora ez nukitzen ez horrez, ez olako... Olako zerbait gertatzen da, eta hemengo medioak badakite ezin dutela Madonna ukan telefonoz. Beraz, gure deitzen dute olako gauzak aipatzeko, eta ni esan nahi dutana Euskal Herriko medio guztiei, Kalakan hemen dela, gauz asko egiten ditugu urtean zehar, gauz politak, interesgarriak, beraz, aipatu nahi bali badituzu ere bai, hemen gira hortarako ere bai. Eskerrik asko. Arratsaldeon ikusentzuleok, esan bezala ostirala da, beraz planak aipatzeko momentua heldu zaigu eta lehenengo plana Aitorrek komentatuko digu. Bai, eta aipatu ere, zuri ongitorri eman, plazera egiten duela berriz ere zurekin lanean egotea, horren beste hilabete eta gero, beraz ongitorri jurre, eta esan bezala gaur lehenengo planak lau aipatu guzkizue labur, gaurtik hasita arratsaldeko 7etan Asisko Urmenetak bere lan berria, azkena ez, lan berria aurkeztuko bai du, gura herrientza deitzen dena, arratsaldeko 7etan duko tenean, Donibane Loitzunen, datozen egunetan luz eta zabal landuko dugu berarekin bere azken lan hau, emakumeen eta batez ere irakasleen herrientz hoien transmisio lanaz egin duen lan hau, eta hori aurrera gokutziko dugu, beraz esan gaur arratsaldeko 7etan duko tenean Asiskoren aurkezpena. Gaur baita ere, beste talde bat aipagai izan duguna egun hauetan, Kalakan talde entzuteko aukera izango dugu behorlegin arratsaldeko 8etan Elizan, hori gaur, eta bihar beste bi plan, bat lasaiagoa eta bestea mugituagoa. Eguerdiko 12etan, Ziburun Baltsan elkartean bertso bazkaria izango dugu, 12etan Lartzabaleko bertso eskolako kideak izango ditugu bertsotan, ordu batetan bazkaria, eta 3etan hiru bertsolari izugarrerekin bertso saioa. Alaia Martin, Unai Iturriaga eta Ematx Arzaius izango dira bertan, bertso bazkaria 25 eurotan, eta saioa bakarrik ikusi nahi dutenak 10 eurotan bertso saioa ikusteko aukera ere izango dute. Eta zerbait mugituago nahi duten antza jurre gaueko 9etan Saran kontzertu ederrak izango ditugu, horitak besteak beste herrikide diren Auzakil Connection taldea. Ikusten duzue, hainbat aukera ditugula asteburuenetan planak egiteko, eta azkenengo plan gisa, Ortzaizera joango gara, Iban PGtek berazken proiektua aurkeztuko duelako Menta liburutegian.
badira aste batzuk gure saioan bere proiektuaren berri izan genuela, Iban PG Urruñarrak Ibantuta bezala ezaguna denak, sendaren bidea jarraitu eta Arabian, Turkian eta Iranen tokiko artistak topatu eta haiekin musika jotzeko aukera izan du. Topaketa horiek guztiak ikusgarria den dokumental batean bildu ditu musikariak. Lan horretan ere, hau da Ibantutak jotzen duen instrumentu zaharra ezagutzen ahalko dugu. Hain zuzen Ibantutak bere egitasmo ikusgarria ezagutzen ahalko dugu gaur bertan Garratsaldeko 9:00 esan bezala Ortzaizeko Menta liburutegian. Eta hain zuzen gaurko saioa bukatzeko Iban PG-ten musikarekin egingo dugu. Asteburu honetako beti bezala itzuliko gara igandean astekariarekin. Bitartean, izan ongi!